Miren Josune Arizondo kulturako foru diputatuak Andres Urrutia Euskaltzaindia buruak, Iñaki Beriztain Arantzazuko Frantziskotarren ordezkariak eta Juan Mari Torrealdai Euskaltzain osoak, Luis Villasanteren lanen bertsio digitalizatua aurkeztu dute. Izan ere, aita Villasanteren obraren digitalizazioa Bizkaiko Foru Aldundiak, Euskaltzaindiak eta Arantzazuko Frantziskotarrek 2008an sinatu zuten akordioaren emaitza da. Luis Villasante Euskaltzaindi burua izan zen 1970etik 1988ra, eta kulturako foru diputatuak esan duenez, lan handia egin zuen kultur ondare bat utzi zigun, gaur egun digitalizatu ondoren kontsultatu nahi duen edonoren eskura dagoena sarean. Arizondok lan honen garrantzia azpimarratu du eta nabarmendu du gure hizkuntzarekin, ohiturekin, tradizioekin lotura duen obra zabalau mundu guztiaren eskura egotea doan oso garrantzitsua dela. Eta hau gaineratu du, eman dugun urrats apal bada, baina era berean kulturaren eta jakituriaren demokratizazioa lortzeko urrats bat ere bada, ezinbestekoa oraingo eta geroko belaunaldientzat.